zugatik. Lastana, ia 2 urte daramatzago elkarrekin eta uste dut pauso bat aurrera egiteko ordua iritsi dela. Eukene, nirekin... Eukene? Hola, txau, desde luego. Bidari egin behar da olako argazkia. Ai, ama ze piura ondartzan Mariler da nahi iten. Etxoine, emotikono bat jarriko diot. Hauxe, mingainateratzen. Eukene, gauza garrantzitsu bat galdetu nahi dizut. Nirekin ezkondu nahi duzu. Bai! Munduko gizonik zoriontsuna egin nauzu! Bai, toma, ja, 60 puntos hartu dizkio Juleni, zorrai! Barkatu maitia, zer esan duzu? Ea nirekin ezkondu nahi duzun. Ai, ama... Ai, ze polilla... Errepikatu dezakezu. Baina orain mugikorrari, bai? Grabatu eta katutxoaren aplikazioa jarriko diot. Mobil puta horri galdetu behar diot ezkontzeko? Mobil puta horri galdetu behar diot ezkontzeko? Super barregarria da. WhatsAppeko talde dikuko dut. Kene ustazu mobil zikin hoi. Ezkondu nahi duzu nirekin, bai? Hala ez? Hori, ba... Sentitzen dut, baina ez. Ai, potroximela urpega. Twitterrari behar dut oraintxe bertan. Baietz, trending topic bihurtu.